Liburuaren azalien agertzen dira liburu barruan, azalduko diren hainbat elementuren simboloak edo esate baterako handiena da neska baten aurpegia edo, baina modu bitxi batean, ze neskaren begirada estalia dago. Horrek bi gauza esan nahi ditu. Batetik, agian ezin duela ikusi edo zauritua dagoela edo mindua dagoela eta ezin dio begiratu aurrean duenari, baina hori bezain importantea da, igual ez duela behar hainbeste kanporaka begiratzea, baizik eta barneraka. Da nolabaiteko zapia adierazteko berak duen problema da barruraka gehiago begiratu behar duela. Neskaren ondoan dago txoritxo bat. Ez dakit hemen entzuten da, justu alboan dauke txori txiki bat. Miren izena du protagonista horrek, eta Mirenek hasieran izugarrezko tristura du barruan, eta topatzen du bere etxaurrean txori bat, txoritxo bat, baino hegoak oso zaurituta dituen. Albaitariak ikusi ondoren, esaten dio berehala txori horrek ezingo duela gehiago egan egin. Miren berehala identifikatzen da txoritxoarekin, eta esango du egorik gabeko txoria dala txoritxoa eta bera. Gero hor agertzen diren loreak eta lore formako horiek adierazten dute bere esperientzia beharra dituenak eta eduki behar dituenak eta edukiko dituenak liburuan zehar. Eta polite da irudi batzu diela erdiozto, erdigar, ze izenburuak beak adierazten duen moduan, sua piztea baizik da Yeats poetaren esaldi bat asko gustatzen zaitena eta askotan errepikatu detena eta errepikatuko detena. Hezkuntza ez da ontzi bat betetzea, sua piztea baizik. Orduan, hezkuntza azken batien bizitza da, hezkuntza hobetzen badeu bizitza hobetuko deu. Ikasleen hezkuntza hobetzen badeu mundua hobetuko da. Apurtxo bat importantea iruditzen zait. Liburu osoa da horren inguruko hausnarketa abentura baten baitan, abentura baten mozorroan edo goxokiaren itxuran, Mirenek eta batez ere bere lagunek eraman nahiko dute abentura batera, Miren ateratzeko bere tristura hortatik. Eta abentura horretan, irakasle baten laguntzarekin, biziko dituzte hainbat gauza, lotuak, hezkuntzari, metodologiari, bizitzari, adiskidetasunari, eta batez ere pizteari, barrua pizteari. Diseinua bi lagun honek egin dute, Lina Limon izeneko diseinu enpresa batek, eta asko gustatu zait nola lortu duen islatzie justu liburuan adierazten dana. Ikusi ezina eta aldi berien, ikusi ezintasun hori modu negatiboan eta positiboan adieraztea aldi berian. Eta gainera, gehiago ikusten badezu ere, txoriaren azpi inguruan dagoen ostogar moduko hori ego forma ere badu. Azken batean, bai txoriak, bai Mirenek egan egingo dutelako bakoitzak bere erara lortzen dutenean benetan deskubritzea zer izan nahi duten. Liburu osoa da bide horren adierazpena. Eta beste simbolo moduko bat da, liburuan zehar dabiltza ispilu baten bila, ispilu magiko, gero benetan existitzen dana, ispilu hori da espainolak juntzirenean Ameriketa Hernán Cortesek topatu zuenan, ispilu magikoa edo, ekarri zuenean Europara, John Dee izeneko mago batek eskuratu zuen, eta esaten zuen ispilu horretan etorkizuna edo zenbait gauza ikusi zitzakeela. Hori benetan existitzen da, orduan nik hori hartzen dut, eta ekartzen dut Ermura. Ermuko Lobiano jauregian dago, eta Mirenen bi lagun honenak saiatuko dira ispilua lortzen Mireni laguntzeko. Eta ispiluaren formatxua ere badu, ikusten badezue, ispiluaren isla balitz bezala ere, ikusten da Mirenen inguruko forma hori da, argia islatuko balitz bezala, beraz, azal horretan pentsatu, zenbat gauzatxo oso modu sutilean, oso modu arinean azaltzen diren gero barruan topatuko dituzuena.